En fin, bueno, pues hasiko gara, egingo diogu klaketa. Venga, 3, 2, 1 batera. Aurretik. Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Bueno, hemen gaude Martxel Rodríguezekin, dantzaria bera, fisikan lizentziatua, ezta? Eta beste gauza asko, joango garena poliki kontatzen. Baina hasi baino lehen, Martxel, eta ongi etorri eman dizu Jaso solasen podcastetik, badugu gure ikasleen hasiera eta ongi etorri bertsoa. Bai? Entzun dezagun eta gero, ekingo diogu elkarrezetan. Venga. Ongi etorri Martxel, eskerrak bazuri, ilusioaz bete eta gaude denok adi. Zu dantzan aditu azara bai jakina, fisika ikasi eta behinetan bekaina. Oso ongi, primeran, Martxel, konta eguzun hor zaren, nondik zatozen eta, bueno, nola aldatu den zure bizitza urte guzti hauetan zehar. Vale, a ber, nondik hasi, ez? Bueno, ni Martxel naiz, lesakatik heldu naiz, lesakan jaio nintzen, duela 34 urte ja, 35 egiteko, 80. urtean, eta txikitatik izan dut dantzarekiko kriston afizioa eta erlazioa, ez? Nik uste dut, gainera, ume guztiek dantzatzen dugula, ez? Momentu batean, dantzatzeri uzten diogun arte, orokorrean, jendartean. Eta ni izan nintzen, dantzatzeari utzi etzion mutilloietako bat. Eta lehenbiziko lesakako tantirumairu dantza taldean, eta gerora, igual aipatuko ditugu gero, talde desberdinetan eta estilo desberdinak jorratuz, eraiki nuen pixkot identidade bat gorputz espresio aldetik, eta gerora garatu ahal izan dutena profesionalki. Tartean egia da, bertsoan aipatzen zenuten bezala, egin nuela paroi txiki bat dantza munduan nire bertze pasio bat edo garatzeko, zela zientzia eta fisika, kasu honetan, eta Bilbon ikasi nuen fisikako gradua. Eta uztartzea posible zen bia batera. Bueno, egon ziren urte batzuk ez nula sobera dantzatu, ze fisika exigentea da, eta azkenean ordu desente pasatzen dituen liburu tartean. Fisika exigentea da, eta dantza fisikoki exigentea da. Bai, hori da, hor ja lotzen duzu dena esaldi berean, bai. Eta uste dut izan zela fisikako 3. mailatik aintzinera sinintzen, hori izan zen momentu klabe bat, Bilbon dantza garaikidea ikasten. Ordu arte ukitu nituen estiloetatik dantza garaikidea oraindik ez nun probatua, eta Matxalen Bilbaorekin dela dantza garaikidean Euskal Herri mailan instituzio bat, berekin eman nituen lehenbiziko urratsak, estilo horretan. Eta izan zen deskubrimendu bat, izan zen ulertzea gorputza nola mugitzen alden bertze modu batean, ordura arte ikasian nituen lenguai hoietatik zer erabiltzen al nuen modu berri batean mugitzeko, eta hortik hasi zen pixkot profesioa izaterako bide hori. Baina, zuk berez ze dantza estilo formazioa zenuen? Nik ordu arte txikitatik egin nuna zen euskal dantza, lehenbiziko gauza, ballet klasikoa unitz, eta gero dantza modernoa edo jazz deitzen zaion horretik pixko bat ere. Me flipa. Bai. Eta gero, dantza garaikidea, ongi da gainera pixkot helduagoa zarenean igual hartzea, zabadu gauza filosofiko bat ere, gorputza ulertzeko eta kasik bizitza ulertzeko modu bat ere badelako, orduan hori ailegatu zen beranduago. Askok ez dakit hemen, baina nik dantza garaikideare egin izan dut. Bai? Beranduago, bai, eta break dantza, eta beste dantza estilo batzuk, eta jazz estiloa ere jorratu ditut, ez zure maian. Osea, ibili zara lurretik eta gauza horiek denak. Bai, ibili lurretik botata, kroketaren egiten, zen nire ama izela kroketa, ez? Nire segura nire zen kroketa bat esote dizut, bete-betean, en fin. Joe, baina, karo, fisika ikasketak agian, ez dakite, zuzendu diazu oker banago, baina jotzen duzu fisika ikasketetara gustatzen zaizkizuelako, baina egin baten zure ametsa dantzari izatea zen, ezta? Bai, gero batzutan nola gibelera begira ez dakit seguro bakarrik amets bat nuen edo ez dakit ze puntoraino denok ditugun bakarrik helburu bat, ez bizitzan, orduan nik uste dut, eta gustatzen zait ideia hori pasioa anitzeko bizitzak bizibarra direla, ez? Eta azkenean ez gara mugatu barra amets bat bakarrik izatera eta bakarrik ni jaio naiz bakarrik dantzaria izateko eta bakarrik balio dut dantzarako. Ez dakit, badaude talentu batzuk direla
pues, erabat bideratuak. Erabat bideratuak eta bar, nik uste dut egiten aldirela gauza unitz bizitzan, eta ni momentu batean banitun bi pasioiek. Baina, momentu batean erabaki behar duzu, zer Bai, hautatu. hori egia da, bai. Eta, bueno, hasiera batean nik fisika ikasterako pausua eman nuen horretan, uste nuen nere burutan, batzutan autoboikoteatzen garenez ere, nere burutan ja dantzari izatearen bidea, kasik itxia zegon, ze errate duzu, bueno, guain honen naiz unibertsitatera, hasiko dut karrera bat, gustatzen zait a priori, eta gero hor badaude irekitzen da uniberso oso bat. Berri bat. Eta hor badaude aukerak irakasle izateko, ikerketan lan egiteko, eta mila gauzetan badaude fizikariak gauza pila batetan, egia erran. Baina hala ere bazagon zerbait, nik uste hemen barrenin eskatzen zuena. Bere, bizitza osoa egina zenuen, ez? Afizio hori hor zenuen, ez? Hor zegoen. Bai. Baina egia da, nik ikusten dudanagatik, ez? Momentu batean iristen zara erabaki hori hartzera, baina justo, esango nuke unibertsitate garaia dela, zure lanbidea erabakitzen duzun garaia. Eta fizikoki ere hobekien zauden garaietako bat ere bada, zeinetan dantza egiteko oso egokia den. Eta bapatean horzuk paroi txiki bat esan duzu egin zenuela, ez? Eta dire urte klabeak. Hori da, esan urte klabeak direla. Bai. Batez ere, adibidez, dantza klasikoa bezalako disiplina batentzat, inkluso ja zaharra. Kasi, eta hori da. Gimnasetan eta olako kirol. Bai. Espezializazio motza duten kiroloi. Bai. Ni ez naiz gimnasiako friki bat, eta hor ikusten den jendea beti da gitz gaztea. Oso. Baina adibidez, dantza garaikideak duena da, errespetatzen duela ere gorputz helduago bat, gorputzaren seguntze kualidade aldeko eramaten ditu, orduan, bueno, hor ireki zen aukera eta batean ikusen una, ez? Pues ez, ate hori etzen erabat itxita. Ni gogoratzen naiz, eta ni frikian ez kirolan ere, baina soin hizkuntzan lizenziatu nahizelako, eta gogoratzen naiz, Pau Gasol lesionatu zenean bere txorkatiletik berak esaten zuela. Eske aldatu behar du nire jokatzeko modua, nire lesio kroniko hau beste modu batean erabiltzeko, eta ja lehen egiten dituen mugimendu batzuk ezin ditut egin, baina beste berri batzuk ikaste ditut, ez da igual hori zuri gertatu zaizu beste modu batez, ez? Baina ez dut, adinarekin igual ezin dut egin lehen, baleten egiten dituen jauzi edo estilo horretako gauzak, baina moldatzen dut nire dantza estiloa, ez? Bai, gero dantza garaikideak ere baditu pila bat, da, bertze mundu bat, eta hor barrenean badaude azpi estilo pila bat ere. Batzuk errespetatzen dute gehiago gorputzak berak dituen mugak, eta bertze batzuk saiatzen dire muga horiek ahalik eta gehien edatzen. Egia da, ni urte batzutan bai egon naizela saiatzen nire gorputzak zituen aukera horiek limitera eramaten, ez? Artikularki batez ere. Bai. Ikustean on dauden mugak, bueno... Oso malgoa izango zara. Bai. En fin, oso ongi. Bueno, orduan, esan dugu, hitz egin dugu zure formazioari buruz, baina guazen zure eskola garaira pixka bat, ez? Tantiromairu ikastolan ikasi zenuen, konta eguzu, nolakoa zinen, zean, esan duzu, bueno, ez dakit ametsa zen orduan dantzari izatea edo ez, baina, bueno, hasi zinen Tantiromairun, eta Lesakan bizi zinen, herriko mutil bat. Bai. Bueno, nik oroitzapen egiarran agitzona dut. Herrian beti sentitu izan naiz agitz babestua, batez ere familiarengatik eta hezkuntza komunitatearengatik, ez? Ikastola da familia handitua bat, bezala niretzat. Eraikin honekin eta ikastola honekin konparatuz askoz ikastola txikiagoa da. Eta hori gu ez garela batera handiak, oso ikastola txikia gara beste handiago hoiekin, San Ferminekin, ez digandarekin alderatuta adibidez. Etorri nahi zenetik, ari niz pixko flipatzen, klaro, guretzat ikastola zen agiz txikia, eta guk urte berean egoten ginen bi kurso bezala elkarrekin, ez? Urte batean zuzinen zarragoa eta etortzen ziren gazteagoak, eta hurrengoan zuzinen gazteagoa eta helduagoak zeuden. Orduan, kuadrillak osatzeko, jendearekin erlazionatzeko eta bar, agitz hurbilekoa. Eta, bueno, egia da ere ezin dugu antzi, Lesaka da herri txiki bat, zeinetan adibidez futbolak pisua handia duen. Eta txikitan futbolera ez joatea da nahiko arraroa. Pilotara ez joatea. Gehiago mutila bazara, ez? Hori da. Orduan, ni horreitzen naiz, nire amari bertze guraso batzuk errantzioten, eta ez diozu apuntatu behar futbolean, igual ez ditu lagunik izanen, ez? Olako beldur horiek eta giro horiek eta barre egoten direnak. Futbolzentrismo hori. Futbolzentrismoa, bai.
Eta baita ere ze esfortzu egin zuten nire familiatik, hori beti saiatzen ez baloratzen, ze azkenean ni joaten nintzen Donostira baleta ikastera astean urte potenteenetan astean kasi 5 egunez. 5 egun, arratsalde osoak, eta horrek eskatzen zuen implikazio bat familia aldetik kristona. Eta gero iritsi ona, ikasten jarri, ez? Etxeko lanak egin, bueno, hori dena. Bai. Sakrifizio handia da baletean aritzea. Eta askotan, ni guraso naizen lekutik jartzen ez leku egiten, esan dut. Ze puntutaraino merezi du bai gimnasiak, bai hain sakrifikatu diren kiroloietan ez, bizitzako beste gauza batzuk galtzea, ze puntutaraino jartzen zaitut esitura hartzen zen. Beste alde batetik ere zure, seme alabaren pasioa baldin bada ez, noski emango duzu dena eta gehiago hori esatzeko, baina mai gainean duzunean, eta zuk hasieran txikitan, ez? Hazi hori jarri behar duzunean, esaten, apuntatzen dut gimnasiara, edo apuntatzen dut baletera, edo hain sakrifikatu diren jarduera horietara, edo jotzen dut beste batzuengatik non badakidan erlajatuago biziko dela esperientzia gehi, edo behintzat ez dio nahin beste xurgatuko, ez? Ja, hori da nik uste dut betiko duda. Azkenean ere talentuak saiatu barra dire ere... Hori da, argita garbi. Hazi horiek ureztatu barra dire, ez? Eta orduan, pues, musika instrumentuekin ere pasatzen da, biolina ongi jotzen duen batek, sartu barra ditun orduak hobetzeko eta bar, pues, ezin dire kontatu orduan. Ni biolinarekin daukat, ez dakit amorodio bat zen, ongi jotzen dutenan da zoragarria, baina eski, hasierak dira, katu bat zapaltzen bagongo bazina bezala. Hori da, beletan komplejoa, eta esatu duzu, iritsi arte ongi sonatzera, desmotivazioaren bidea, oso handi izan daiteke, eske honek ez du sonatzen, zai izan daiteke. Dantza klasikoarekin batez ere pasatzen alda ere hori. Teknika gitz konkretu bat denez, hori perfekto egitea agitzaia da. Eta orduan, edo agitz ongi egiten da, edo, bueno. Eta izan dituzuzuk irakasle zorrotzoietakoa jartzen zintzu, pelikuletan agertzen direnak, ez? Pixkot bai. Bai, ez hor, ez dakit, nik imaginatzen dut betaurreko duen emakumez erdi edadetu bat, ez hor bere bararekin kasi zuzendumen, ez dakit zer, ta! Izan dut denetik. Egia da, ordu gehien estudioan pasatu duten irakaslea edo pertsona izan dela Mentxu Medel, Donostiko balet irakasle mitikoenetako bat. Bere ikasle izan dira Lucia Lakarra, Iker Murillo eta Jone San Martin ezen agitz ezagunak dantza munduan. Eta bera ez da bat ere deskribatu duzu... Rottenmeier. Ez da bat ere olakoa. Nik ez dakit nola egiten duen, baina beti agitz modu goxoan eta agitz... modu hurbilean lortzen du teknika hori barneratzea bere ikasleek. Baina gero, kursillo desberdinak egiten ere ibili naiz, txikitatik, eta kursillo horietan, badaude irakasle batzuk, jake 5 egunez bakarrik egon bar diren zurekin, saiatzen dire kaina ematen. Eta horri bizitu izan dut denetik. Nik banun suertea, gorputza, dantzarako badaude aspektu fisiko batzuk izaten aldituzula aldeko, ez? Flexibilidadeak, aldakak irekitzeko, hande horra hori. Nik hori banun ja pixkot de serie, erraten den bezala orduan, ongi. Mino jendeak sufritzen zuen, bai. Noski. Bale, eta lehen hitz egin dugu, eta zu mutila zaren lekutik, ez? Hitz egin dugu, ze mutilak futbolera jotzen zutela, baina badago galdera bat horrekin lotua, mutilak eta dantzarekin lotua, gure ikasleek egingo digutena. Vale. Temazo, mutilak eta dantza, ez? El bien eskaso, esaten da, ez? Kaixo, gu Ametxetarika gara. Eta gure Euskal Dantza taldean, 34 pertsona gara, baina 3 bakarrik dira mutilak. Gure zalantza zurekin partekatzea adostu dugu. Zergatik uste duzu hori horrela dela? Bueno, nik uste galdera erresa dela, galdera motxa da, baina erantzuna nik uste agitz konplejoa dela. Uste dut gure gizartean edo jendartean orokorrean badugula problema bat estereotipoekin, eta nola bizitzen dugun generoa, genero performatibidadea, genero identidadea, eta azken batean matxismoa nola dagoen errotua gizartean txiki-txikitatik. Nik oraindik ez dut ezagutzen ume bat, ez mutila, ez neska, ez edozein identidadekoa, dantzatzen ez duena txikia denean. Musika jarri eta ez dago haur bat geldirik dagoena. Denak badugu pulsazio bat mugimendurako.
gure gorputza pentsatua dago mugitzeko. Bihotzaren taupadak eragiten duen erritmoarekin mugitzea ja bada nolabait dantza. Gero daude dantza teknika desberdinak, eta bar, eta bar. Orduan, ez dakitze puntoraino, gizarte hau ez denari eraldatzen nahiko ez dugu lortzen oraindik jendeak ulertzea dantza dela zerbait naturala, denak duguna barrenean, eta ez genukela lotu beharko estereotipo konkreto batzuekin. Eta hala ere, niri pena ematen diate mutilloiek uzten dutenak dantza presioagatik. Seguru nago, 3 horietaz aparte, badagudela mutil pila bat, gustora egonen zirela zuekin dantza taldean, baina presio horiengatik zer erranen dute, zer erran diete etxean edo etxetik kanpo, eta, bueno, presio horrengatik ez dute segitzen. Bai. Eta azkenean da kriston pena. Ikaragarria. Gu ere musikalean ibiltzen gara mutilak lortzeko, aurten ditugu dantzari taldean, bakarra dugu, aurten, eta zenbat urte ditugu mutilek gabe. Ez duzu imaginatu. Eta da, esaten dugu beti bien eskaso. Eta akrobaten taldean bai sartzen direla gehiago, baina, eta gero dantzaroazten ditugu, baina ez dira zuzenean dantzari bezala sartzen. Eta hori zai ezaten da. Nik ala ere, pixko flipatzen dut zentzu horretan, ze, klaro, nik uste nun hori denborarekin aldatzen joan entzela, eta azkenean ez nahi zain gaztea, gaztea sentitzen naiz, baina, ni 80 Gazte txartela ez duzu, Ez, hori da, hor badago ja problema bat. Ez dugu. Ni 80 urtean jaio nintzen, eta, nik 6, 8, 10 urte nituenean, imaginatu 1988, 2000 urtea. Baina eske horrengo de 2028an, eta ikusten da gauza berdina pasatzen dela. 30 urte pasa dire, eta egitan ez dugu aurreratu. Nire momentu horietan konturatzen ez, eta ematen dit pena, egitan oraindik ere gaudela ezin ekidin mutilak dantza utzitzeari, Bai, arrazoi duzu eta ze pena, nik uste dut kompatibliak direla, kirola eta dantza, egia da gero zure autu egin behar duzula, gauza guztietan bezala, ez? Gustatzen bazitzu saskibaloia, edo gustatzen bazizu igeriketa, jo bar duzu horretara, eta gauza bera dantzarekin. Orduan, autua egiten denean askotan, pisu sozialak, nik uste dut ere baduela hor zer esan, ez? Non daude nire lagunak, eske dantzari bakarrik nire gustatzen zait, igual, eta, bueno, futbolera, eta egaltzen duzu talentu posible bat, ez? Horregatik, borrako horregatik. Azkenean, egitan mutil identifikatzen diren pertsona guzien 189 egitan bakarrik gustatzen zaio kirol bat. Egitan, futbolak duen presentzia eta pisua dago erabat desproportzionatua eta bertze dimensio batean. Eta nik esan beharra daukat, uste dut TikToken agerraldiarekin mutilak gehiago hurbildu direla dantzara. Izaten alda. Eta ikusten dut koreografietan, gorputz hezkuntzan egite ditugun koreografietan, lehen mutil bat dantzatzera ateratzea zen utopia bat, eta orain ateratzen dira egiten dute lotxa gutxiago daukate, esposizio hori daukatelako, eta batez ere gaur egungo gazteak jaio diren momentutik exhibitzen ari direlako kamera baten aurrean. Gurasoak klik, argazkiak momentu oro, ez? Besteen aurrean, agertu behar horrek nolabait lotxaren inhibizioan egiten du bere lana. Eta hortik ere, badator errazte horri dantzara hurbiltzea hori ez. Zaten alda. Oso ongi. Noskizu, dantzari aritzen zara. Dantza lanetan ibiltzen zara, baina zure dantza konpainia propio ere sortu duzu. Bai? Let Silhouette. Oso ongi. Ikusiko dugu zuen azkeneko ikuskizunaren trailertxoa. Momentu etxo batean, eta jarriko gara martxan, kendu zaite mendik itxoin momentu bat. Eta guazen gero, komentatzera pixka bat, zer egin duzuen zen, karo, dantza garaikideak badu bere historia eta ulertu behar da, eta ez du edozeinek ulertzen. Ikusiko dugu, eta gero, venga.
Aitortu barra izut ikusi Sin lehenengo presio. aldia, el juego del calamar etekarri ziala burura. Pixkot bai. Ez dakit, Pixko da du rollo hori, pixko distopia antzeko bat, ez? konta eguzu zer den eta zer prestatu zuen. Bueno, eta hori da gure azken lana, de hecho, irudi horiek grabatu ziren Gaiarre Antzokian, hemen Iruñan, hor estrenatu genuelako 2024ko apirilan. Eta hormigoi horma horiek, eszenografiaren parte. Bai, gureak dire. Bai, orduan da nahiko lio. Hori Hori mugitzeko, mugitzea, ez? eta ba. Eta izan da gure lehenbiziko lana formatu handikoa, 8 dantzari daudelako, eta Jon eta ni garela Led Silueteko zuzendariak biek kanpoan. Gehi, bi teknikari eta lantalde osoa, pues, estenografoa, bueno, hemen musikalarekin badakizue badakigu zer den hori zenbat guztia. profesio dauden, hori ere interesantea da, Karagarria, ze oso. tokia honitzetan ez dire hain kontziente zenbat lan dagon horren atzean, ez? Bai. Hemen ja badakizue. Orduan, pues, lantaldea handia da, jende pila bat dago horren atzetik, eta ideiaren atzetik, eta guk nahi genuna pixkot irudikatu lan honekin zen, 8 gorputz, generazio bat irudikatzen dutenak, ze azkenean denek antzeko duguna hor da, bueno, generazio beretsukoak garela. Aha. Eta gara generazio bat jalei kometa ikusi ez genuena azken aldiz pasatzen, 86an pasazelako, Vale. orduan dena gara hori eta gero jaioak, eta ez dakigu seguro urrengo aldiz ikusiko dugun ze pasako da 2060 pikoa, noain buruz zenaiz oroitzen. Orduan nahi genuen solastu pixkot generazioi buruz, eta nola 8 pertsona horiek gela itxi batean entzerratuak daudenak, nola baita ados jarri barra diren elkarren artean, baldin eta hortik ateri nahi badute, eta irteera edo salida hori bilatu nahi badute. Eta orduan estenografian momentu batean pareta bat irekitzen da, agertzen da personai enigmatiko bat astronauta gisakoa dena. Guretzat agitz konten gaude lan horrekin, ze uste dugu dramaturgikoki badula pisu bat, baita gorputzaren aldetik ere izan duelako lanketa berezi bat, adibidez, zati hori argi berdeekin ikusi dena, hor gorputzak mugitzen dire NPC deitzen zaion hoiek bezala dela, bideojokuetan zu kontrolatzen ez dituzun karaktereak. Orduan, pues, egiten genitu nolako gauzak, eta izan zen kriston ikerketa. Bai, joe. Eta nondik abiatzen zarete, ez, edozein koreografia sortzeko, zen hor badago lehenengo ez, jartzen ez paperaren gainean, Bai, paperaren horren, eta esatu, ber, nondik abiatuko nez, zer Bai. egingo dut, paper txuri bat. gure kasuan paper baten aintzinean meino sartzen gara kotxean. Ze pasatzen ditugu kotxean pila bat ordu giratzen, orain turrean gauden garai honetan, pues, mugitzen gara honitz, bueno, kotxan edo hegazkinetan Furgonetan, edo edo trenetan delako, edo bar. Orduan, bidaiatzen ari garen momentu horietan, haunitzetan ordenagailua ireki gabe, mobilik gabe eta deus gabe, hor hasten gara bueltak ematen. Non gauden, nondik heldu garen, ze gai ukitu nahi ditugun, Zer mugitzen zaituen, ez? zer mugitzen gaituen, eta unitzetan ez da gai konkretu bat, eta ez da ideia bakar bat, dire esperientzia unitzen multzo bat. Eta hori ere bada interesagarrian ikuste, ze azkenean ideia guzti horiek eta bizipen horiek gure kasuan bi garela sortzaileak, elkarren artean krisian jartzen ditugu gai horiek, haunitzetan asertzen gara, gero aurkitzen Bai. dugu bide komun bat, eta bi elkarrizketa horietatik eta krisi horietatik ateratzen diren ondorioak dira lan horien haziak. Bai, baina, karo, Eta gero prozesuak berak Hori- ere hori nahi du aldatzen du jakinik. dena. Osea, pues, gehienetan abiatzen gara espazio batetik, osea, eszenografiaren ideiatik. Osea, beti eraikitzen hasten zareten nolabait, baduzu ideia bat, eta horrekin ze eszenografiaren barruan egongo zitekeen ideia hori. Bai. Eta gero aber horrek ze joko ematen digu. Bai, eske gustatzen zaigu honit diseinatzea eszenografiak. Ze guai. Bai, azkenan ez da bakarrik koreografo lan, azkenean Claro, eske fisikoak zara, zu fisikoak zara, eta horrek badauka bere Bai. eragina, ez, irudimentxoko programekin egingo dituzu zuen historiak, eta... Hori Ze da, ona. hori da. Gure aurreko lanak, Los Perros izenadunak ere, eta hori pila bat giratzen ari denak, badu eszenografia bezala lur bat eta sabai bat, tetxo bat. Tetxo bat dela plafoi bat handia, 5 bider 5-koa, orduan argi hauek bezala hartzen du eszenatoki guztia. Bai. Eta gainera tetxoa goitu eta jaisten da. Orduan horrek ematen du joko haunitz. Eta jaleien kasuan bi pare eta horietako batean rejila bat dago irekitzen dena, baina bertze paretan badago sorpresa bat gero mugitzen delako paretetako bat, eta bar, pues,
Ze ona. Horrek denak aktibatzen du. Osea, guri gustatzen zaigu imaginatzea espazio bat, espazio eszeniko bat, espazio horrek aktibatuko dituenak ekintza desberdinak. Eta ero, ekintza horiek lotzen dire gorputzaren bitartez dantza koreografiatu batean. Jo, nik gorputza adierazpena lantzen duaren ikasleekin askotan objektuetatik abiatzen naiz, ez? Objektu bat, eta esan, venga, objektu honekin zer dantzatuetik. Ez da dantzatzea, zuk sortu mugimendu bat. Bai, komposizio bat Edo, egitea. hori da, 8 pauso dituen, goilare batekin izerrakit, ez? Hori da. Eta hortik aurrera abiatzen da, ez? Karo, konturatu gabe, orain aldatu mugimendu bat, nik emandako dantza pauso batekin. Hori da. Horrengo, ez da, konturatu gabe jartzen dira dantzan. Bai, Karo, baina abiatu behar zara ez, objektutik, eta kasu honetan zuek espaziotik abiatzen zarete, eta zenbat daude modu asko abiatu zaitezke objektutik, espaziotik, gorputzetik, ez? Irudimenetik ere, edo irudi konkretuetatik, ez? Bai. Sortu nahi dut, mizerakit, zuk esan dut, txakur bat, ez? Bai. Eta txakur batetatik. bai. Ostras, bada lan mardula eta Bai. zaila. Baina, askorentzako oso ikustezina, ez? Lan hori zen, dantzatzen daude, punto. Ja. Dantza da, Eta mugitzen dire, eta ja. hori da. Ja, baina, bueno, gu saiatzen gara hori ikertzen eta nolabait hobetzen eta produkzio bakoitzan edo sorkuntza bakoitzan zerbait berria eskaintzen guri ere horrek aktibo mantentzen digulako sorkuntza prozesuan eta uste dut beti ezin garela apoltronatu bezala. Ze azkenean sortzaile bat dagona ja metodo itxi batekin eta badakena nola egin, pues azkenean uste dut ez dela berritzen, ez? Bai, garaikideak duena da igual hor berrikuntza horretan sartzen zarela ez konstantemente, ez? Hori da helburua, bai. Eta badugu galdera bat ere zure fisika ikasketekin eta dantzarekin lotua, Vale. Vale. Gure ikaslekuetako digutena. Venga, animo. Gu Alba eta Irati gara. Eta galdera hau erantzun zenuen entrevista batean, baina ez geno oso ongi ulertu. Orduan gure galdera da. Nola lortzen duzu dantza mundua eta fisika mundua lotzea? Vale. Ez que ez da galdera erresa eta erantzuna ere nik uste ez dela erresa. Egia da, ni hasi nintzenean dantza profesionalago batean edo konturatu nintzen ere lankideak, denak ikasi zuten konserbatorioan, dantza ikasketak egin zituzten, eta a priori fisikako gauzak etzekizkiten, edo, bueno, DBH-ko garaiko gauzak, baina ez horrela, pues, karrera egin dugunak bezain bertze, ez? Eta bapatean konturatu nintzen, erabiltzen zituzten hitzak estudioan, bazutela lotura guk karreran egiten genituen gauzekin, batez ere dinamika eta zinematikarekin lotutako uniberso guzti hori, azkenean mugitzen den gorputz batek, pues, badu pisu bat, eragiten dituen dinamikak badute azelerazio bat, abiadura bat, posizio, orduan. Ematen du arraroa dela, baina guk modu abstraktuan eta boligrafoakin eta kalkuladorakin eta bar, karreran erabiltzen genitun terminoak, gero bapatean, dantza estudioan erabiltzen dira. Baina, bueno, musikarekin ere nik uste dut pasatzen dela, musika eta matematika nahiko lotuak dauden bezala, nik uste fisika eta dantza lotuak egoten aldirela, pues, mugimenduan dagoen zerbait denez, deskribatzen aldelako dantza ikuspegi horretatik. Da, pixkot, ze betaurrekorekin ikusten duzun dantza, ez? Pues, fisikaren betaurrekoarekin ikusten aldire, eta ikertzen aldire, eta aztertzen alda dantza perspektiba horretatik. Zona. Ez dakit ulertu den pixkot gehiago. Bueno, eta, claro, zure ibilbide honetan sari eta aitortza pila bat jaso dituzu. Eta bueno, arrogoteko modukoak dira. Bai. Valentziako arte eszenikoetako saria dantzan 2019an, 2021an Nafarrako talentu artistikoaren sustapeneko saria, ni esaria orain 2024an, eta, bueno, ni esarien irakurriko dut, baimena baten badiazu, zer esan zen. Arteari eta bereziki dantzari dedikazioz eta pasioz beterik egindako ekarpenagatik. Eta hori baino gehiago, gizatasun eredu delako, inspirazio iturri delako, eta benetako altxor ingurukoentzat. Ostras. Ja. Bai, esaldi hori irakurtzen duten aldiro, gelditzen naiz pixkot, hola, ze, klaro, erratu duzu, ostras. Niretzat abiz, eredu izatearena da neko problematikoa. Ze inork ez da aukeratzen eredu izatea, ez? Orduan, niretzat hitz horrek badu kriston pisua, eta nik pentsatzen du, niretzat ereduago dire ni txikian nintzenean ikastolan izan dituen andereñoak. Zen ez erratea, baina, bueno, pues,
erabaki da pues, hori aipatzea, eta nik evidentemente eskertzen dut pila bat, eta kriston pila emozionatzen dit, eta adibidez, jasotako sari guztien artean, ni sariak badu berezitasun hori ez, agitz hurbilekoa dela, agitze unkigarria dela, eta Etxekoa, ez? itxekoa, erabat. Ze ongi. Da, sari batzuk dire gehiago, ze ongi, sari honekin gero aterako dire bolo gehiago. Hola, pixkot, pentsatzeko, dire hotzagoak edo distanteagoak edo bertze, pues bueno, kokatzen dizute sektore batean, eta badute lanarekin zer ikusi gehiago. Da, kurrikulumean ez aurkezteko, igual jaso badu, hori da. Programatu ezakegu, ez, konpainia hau. De hecho, spoiler txiki bat, atzo idatzi ziguten, segurazki nominatuko dizuete jaleiekin sariren batera hemendik ez aunitzera. Gaude, pixkotola, expectantes, a ver, ze pasatzen den, baino. Eta, erran nahi dutena honekin da, pues, lan konkreto bateri sari bat ematen diotenean, edo konpainiari, edo trajektoriari, pues, ongi dago, ze segurazki horrek eraginen du lan gehiago. Eta guk azkenean nahi duguna da, lanean segitu, modu duin batean, eta gure lantalde horreri, haundia dela, pues, lana eskaintzea, eta denak gure pasiotik bizitzen segitzea. Bino, ni esariak barkatu duena da, justo kontrakoa, ez du, ni esariak ez du eraginen segurazki lan gehiago, minez ez da helburua ere. Da gauza bat askoz hurbilagoa eta askoz ez emozionalagoa. Eta errotzen zaituena eta lotzen zaituena zure erroetara, ez hori da. Ze ongi. Eta aipatu duzu oraintxe bertan, gauzatxo bat, etere horrekin galdera baldotuta dugu, eta da, modu duin batean bizitzea, ez, nahi duzuela. Botako duzue... Arizarete temazo guziak ateitzen. Temazo, eske... Ongi, Benjamin. Kaixo, gu bidan eta naia gara. Dantzaskola bat izanik eta dantzaria izanik lortu dezakezu behar den dirua bizitzeko? Bale, hori galdera hori da nahiko relatiboa, ez dakinik zenbat diru behar den bizitzeko. Zuk bizitzeko. Ja, hori. Bai, gu orain momentu on batean gaude lana badugulako eta gure lanak sortzen ditugun piezak interesa piztu dutelako dantza sektorean eta programatzaiengan, eta orduan badugu jira eta guretzat adibidez lanak sortu eta gero biratzeak agitz importantea da jendeari erakutsi ahal izateko egin dugun lan guzia. Azkenean hemen minutu batean ikusten den bideo horren atzetik daude 2 urteko lana, más o menos. Eta orduan... Ez dela minutu bat bakarrik, errealitatean, ez izango da ordu tapiko show bat. Hori da. Eta, klaro, lan hori dena, gu saiatzen gara ez kalkulatzen ordua zenbatera ateitzen zaigun, ze orduan segurazki utziko genuke. Mino, bueno, azkenean zure pasiotik bizitzen zaren momentuan agitzaia da, eta igual da hori gure problema hundiena, ez? Ez dakigula lana eta bizitza separatzen. Ni badakit gure, baditut lankideak eta dantza munduko jendea lortzen duena, atxaldeko 6 ordenagailua itxi edo txandala kendu eta deskonektatzea. Guk oraingoz hori ez dugu lortzen. Nik ja asumitu dut, 24 orduz... Zarela dantzari edo koreografoa. Nezela dantzari, sortzaile, lo que sea, eta igandeak eta hori ez dela existitzen aste tarte, aste buru, orduan, horregatik ez dugu kalkulatzen orduko zenbat irabazten dugun. Mino, nik uste dut duinki bizitzen aldela, mino egia da, oraindik ere instituzioei eskatzen altzaiela kultura gehiago babestea, eta kultur langileak babestea, ze egia da nahiko momentu dramatiko batean gaudela ere, antzerki konpainia mitiko haunitz isten ari dire, ja ez dutelako aguantatzen diru laguntzak eskatzearen burokrazia horrek eskatzen duen lan indar hori, gu orain erdi indartsu gaude, eta erratu duzu, bale, mino gero urteak pasatzen dira. Baina zenkaron, horrekin lotuta, zu 60 urterekin ikusten zara dantzan eta hori da, zer hor fisikoak ere badu zer esan, ez? Bai, hor baditugu referente batzuk eta egia da orain ikusten dugula jende borrokalari haunitz, badabilera dantza munduan aktiboki eszenatuki gainean, 50 eta 50 plus urterekin. Eta horiek guretza dire eredu. Segurazki ez sorkuntza mota hauekin, guk oraindik gorputza bilatzen dugu ailegatzea limite batzutara eta bar, baina adinarekin batera, dantzatzeko modua ere aldatuko da. Orduan hori ere interesgarria iruditzen zait per se, ikustea gorputz bat
heldutzen ari den gorputz batek eszena bera nola transformatzen duen. Azkenean, esperientzia dun gorputz bat ikustea eszenan ere da pasada bat. Hombre. Eta dantzariaren estereotipoa ere beti da jende gaztea, argala, jauzi egiten duen ezakitzen bat. goitzen duen hanka onaino, doblatzen den ezakitze, eta hori bakarrik, hori ez da dantza bakarrik. Hori ere bada, baina dantza da askoz gauza gehiago. Eta nik uste dut, bueno, ikusiko da, etorkizuna. Hor dago, baina irekita dago atea. Irekia dago, baina egia da pazientzia, indarra eta... Eta egunen batean nekatuko bazina, hor dituzu zure fisika ikasketak, eta zure kapa, ez? Bai, edo bertze bide bat irekiko da. Batetik ez dakigu. Bizitzak buelta asko maten ditu. Bai. Eze komplejoa denez, mundua guztia, eta batez ere, aktoren mundua ere, ez? Nolabait, zorionez, aktoren munduan izan zaitezke gaztearin kementxu bat, eta izan zaitezke hirugarren adineko beste persona bat, baina igual dantza munduan ez dago hain markatua hori, ez? Edo ikusia bintzat. Oraindik ez, eta uste dut hemen oraindik ez dela oraindik normalizatu bertze gorputz batzuk dantzatu dezaketenak. Egia da, badaude konpainiak Europa mailan, Berlinen badago konpainia bat ezaguna dena, dantzari guztiak dituzte 40 urte baino gehiago. Hori da beraien baldintza edo ezaugarri nagusia. Eta bereek egiten dituzte beraien sorkuntzak, eta giratzen dute, eta bar. Eta, pues, igual olako gauzak hasiko gara ikusten pixkanaka hemen inguruan ere. Espero. Imaginatzen dut, hemen izan dituzue gonbidatu bezala aktore, kantari, kultur... Bai. Eta dena denak kontatuko dizuete gauza antzekoa, pues, zaila dela, gogorra dela, baina aldi berean badago zerbait eragiten duena, ezin du gutxi lana, unik ez dakit zer duen, baina... Pasioa da, orduan, badago zerbait bueltatzen dizun, eta badaude egunak, erraten duguna, bueno, hau ja, azkena, ze nik ezin dut gehiago. Onaino. Claro, onaino. Zongi. Eta Israelen ibilizar ere formazioak jasotzen, eta munduan leku desberdinetan, ez da? Bai, tailerrak hartzen dira azkenean toki desberdinetan, eta garai konkretu batean egia da munduko zati horretan egontzela estilo berezi bat garatzen hasi zena, eta bai izan nuen aukeran egoteko, Dinamarkan lanean ari nintzen bitartean, handikan lotu zen pixkot bide hori, eta bai, dantza formakuntza etengabe izaten da. Horre, bertzetoki bat nahiko importantea da Bruselas, dantza garaikidaren munduan. Horre egin zuten instituzio kulturalek apostu handia dantzarekiko, eta horrek eman ditu fruituak, eta orain Europa mailan konpainia ezagunenak edo daude pixkot Belgikan. Primeran, baduzu anekdotaren bat, hola berezia, kurioso, azten seguro, holtzan, beti galetzen diete, holtzan ibiltzen zareten hori, baina bai izango dituzu milak anekdota, holtza gainean, atzean. Bai, anekdota pila bat kontatzen alditut, bino, klaro, gure dantza piezak batzuk dire eszenatokian egitokak eta bertzeak kalean. Kaleko ikuskizunek dute hor bai pasatzen aldela denetik. Zazkenean, eszenatoki bat más o menos dago kontrolatua. Bai. Bino, behin pasazitzaiguna ez, barbaten dantzatu genuen merkatu batean. Eta ideia zen, merkatua zen, eta hor bota ziguten eta errantzuten hemen da emanaldea. Eta nahi zuten ikusi publikoak nola erreakzionatzen zuen. Eta hasieran jendea etzen baztertzen, gero bai, eta momentu batean sortu zen borobil gitxako bat gure inguruan, eta bapatean ezakin nondik agertu zen txakur bat eszenatoki erdian. Eta orduan guari ginen dantzatzen, eta bapatean hasi ginen begira bat abertzari, txakurra. Eta ez genekin seguro, edo interakzionatu berekin nola pait, edo bota hortik, eta azkenean, jabeak deitu zion, eta joan zen, eta bukatu alizan genuen. Puntazo balitzateki jartzen bazarete txakurra dantzan sartzen, Kasi, bai. Eta bertze bat adibidez, oain dela gutxi berriki egon gara Bogotan. Kolombian, Teatro Mayor de Bogotan. Eta bidaian joan minon lehenago nik erran nion joni. Igual maleta egiten ari ginen sartzen dantzako bestuarioa. Eta nik erran nion, jarri behar ditugu baita repuestoko galtzak, por si acaso. Eta momentuan, batzutan bidaiatzen dugu repuestoko bestuarioekin, eta bertzetan ez. Batzutan ez dago repuestoko bestuarioa. Mino, kasualidadez bagenitun, bintzat 4 galtza pare. Eta erran genuen, por si acaso, eraman behar dugu dena. Pues, egin genitun 2 emanaldi. Lehenengo emanaldia hasi, mino 10 minuto lehenago, niari nintzen beroketak egiten, eta momentu batin hartu nula hanka, pues, pixkot forzatzeko eta hola galtzak egin zuen. Eta, klaro, momentuan erran genuen, eskerrak sartu genula 2. galtza zebertzela,
ezin. galtza puskatu zen erabat, eta ez genuen plan berik. Eta olakoetan konturatzen zara ere zuzenekoak ze arrisku duen. Jo, bai. Zalantzari gabe. Zen lesioren bat gertatzen bazaizu justo hasi baino lehen, ere? Bueno, pues hori ere pasa izan zait, ni Dinamarkako dantza konpainia batean nintzenean, ensaio generalaren egunean lesionatu nintzen belaunetik. Eta hurrengo egunean zen estreinaldia eta zegon sarrera guztiak salduak zeuden, bertako prentsa etortzekoa zen, estreinaldia zen, egun horretan grabatu bartzen emanaldia ikusi duzuen bezala, pues, emanaldi importantena grabatzen dire gero bideoiek mugitzeko. Bendatu genuen fuerte. Funcionar. Eta... Hor jokoan duzu... Bai, batzutan... Eta gero badaude lesio batzuk dela ja imposible, eta orduan pues, suspenditzen da, eta jendeak ulertu beharra du azkenean gure gorputzarekin ari garela. Osongi. Joango gara bukatzen, eta baditugu azkeneko bi atalak, bale? Lehenengo, azten den zure jaso momentua. Jaso momentua da, zuk barruan gordeta duzun momentu berezi bat, bale? Zurea den esatu zu, hau da, jasota duzuna betirako, edota egunerokotasunean duzun momentu berezitxo bat. Bale, adibidez, jaso momentu bat izaten alko zen, eta bueno, elkarrizketetan ere ateitzen da nik, dantzari profesional bezala bai, baina gero baita lesakan dantzatu izan ditut gure tradiziozko dantzak, ez bata dantzarien dantzak, eta ni izan nintzen 4 urtez ez bata dantzarien aintzinesku. Eta adibidez, badago egun hori uztaiak 7 da, hemen ere egun importantea dena, pues uztaiak 7ko eguna da egun luzea, emozionantea eta aintzineskoa den pertsona horrentzat agitz berezia. Eta goizean 8 hasten da, pues 7:30 jaunzteko momentu hori da agitz berezia eta gordetzen dut pues, momentu, jaso momentu bat ez. Jasota duzu momentu. Oso. Eta joko dugu, bukatzeko ja, 10 galdera azkar, hola pikadito, vale? Erantzuteko pita batean, bai? Vale. Dantza estilo bat. Garaikidea. Inspiratzen zaituen artista bat. Marcos Morago, gero bilatu. Eszenatokorik gogokoena eta handiena dantzatu duzuna. Gogokoena erranen dut Lesakako kulturetxea, horre lan egiten dugulako, eta handiena seguraski da Moskuko Stanislavski antzokia. Wow. Dantzatu duzun lekurik arraroena. Barbateko merkatua. Proiektu bat oraindik gauzatu gabe duzuna? Gure urrengurtean estrenatuko dugun lan berria. Vale. Zure ibilbideko momenturik bereziena? Jon Lopez ezagutu nuen momentua. Jon Lopez? Jon Lopez da nire bikotea eta berekin batera sortu genuen konpainia. Orduan... Osongi. Zer romantiko. Love it's in the air. Dominatzea gustatuko litzizuken dantza estilo bat? Pues akrobatikoagoa den dantza estiloren bat, ja kasi gimnasiarekin mugan dagon zerbait. Inoiz dantzatu ez duzun eta gustatuko litzizuken musika mota bat? Osea, profesionalki edo? Bai. Profesionalki, pues adiz reggaetoia profesionalki ez dut dantzatu. Nino gero bestetan bai. Ez, nino, adibidez tangoak eta olako musikak dira gitzi interesgarriak eta eszenatoki gainean ez ditut inoiz egin. Osongi. Izan duzun koreografiarik zailena? Seguraski Los Perros, gure lan propioa, Marcosek zuzendu zuena, komplejuena hori da, ze azkenean 50 minutuz gaude gu bakarrik eszenatoki gainean, eta eskatzen du haunitz. Bai. Eta bukatzeko Martxel Rodríguez hitz bakar batean. Venga, pasioa errepikatu dugunez elkarrizketa honetan ikuste hitz hori ongi egoten ari. Martxel Rodríguez apasionatuarekin bukatzen dugu elkarrizketa. Mila esker gure etortzeagatik. Eskerrik asko zure denboragatik eta benetan oso interesgarria. Orduak emango genituzke zuen zuten, baina mugatua daukago denbora eta eskerrik asko guztiagatik. Eskerrik asko zuei. Ikusiko gara musikalean. Espero baietz. Bai, seguro.